Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Eguno lagunok, gaurkoan Bardeetara hurbildu gara. Bardeak Nafarroako hego-ekialdean kokatzen dira eta guztira 51.800 hektarako eremua osatzen dute. Bardeak parke naturala osatzen dute eta gainera biosferako erreserba dira. Hemendik guztira 15 kilometrotako ibilbidea egingo dugu eta bidean barna Raion eta Pizkerra muinak igotzeko aukera izango dugu. Bi hauek 472 metro eta 453 metrotakoak dira. Beraz, hemen Bardeetatik hasiko dugu gure ibilbidea. Bardeak Nafarroako hego-ekialdeko eskualde naturala da. Basamortu itxurakoa. 51.800 hektareako eremua hartzen duen biosfera erreserba zabala. Higadura dela eta muino ikusgarriak eratu dira, paraje eta inguru giro eder bat eratuz. Gure gaurko ibilbidea, Pizkerra eta Raion muinoak bisitatzea zen, zirkular bat osatuz. Baina behin terrenuan, eremuan sartzea debekatuta dagoela ikusi dugu. Dena den, Bardeak oso eremu zabala dakate, eta hauek inguratzea lortu dugu, baita Santxikorrota muina ezagutzea ere. Gure bidean zehar, bide lapurren istorioez gozatzeko aukera izan dugu, eta bide batez, Bardeek daukaten natura aberastasun handiaz gozatzeko aukera ere. Leku paregabea da, familiakin edo lagunekin ateraldi bat egiteko, bere muinoen forma bereziez gozatuz eta deskubrituz. Kaixo berriz ere, gaurko saiora, gaur Bardeetara hurbildu gara. Saiatuko gara zuen ganatzen Bardeetako ekosistema eta bertan aurki ditzakegun animaliak zein landareak. Dakizuten bezala, Bardeak ekosistema esteparioa da edo basamortu erdia. Nafarro aldean, hego-ekialdean kokaturik dagoen parke naturala da eta biosferako erreserba ere. Oso ekosistema berezia da eta hementxe bai paisaia zein geologia ikusgarria dira, dakizuten bezala. Ibilbide dezente daude egiteko, beraietaz gozatzeko. Gaur, esan bezala, saiatuko gara hemengo berezitasunak zuen ganatzen. Ongi etorriak. Hemen Bardeetako inguruan zenbait nekazal erabili ezberdinak aurki ditzakegu. Adibidez, hemen atzealdean ikusten ditugun mahastiak adibidez. Mahatxek behar dituzte egoera edo klima eta zoru berezi batzuk, eta hementxe Bardeetan eta Nafarroaren herriberan baita erdialdean ere zonalde egokia dira mahatxaren ekoizpenerako. Hementxe ikus dezakegu urtearen garai honetan mahatxa garatuta dagola, ia guztia beltzatuta, eta ikus dezakegu nola kasu honetan ez den mahasti tradizionala ere, edo hementxe ikus dezakegu nola enparratuta dagoen, eta, bau da azkeneko hamarkadetan garatutako
sistema bat, baina agian produkzioaren aldetikan hobekuntzak ekarri ditu, batez ere bilkura edo bilketaren hildoan, baina ere, fijatzen bazarete, baditu olako alambre batzuk, eta askotan harrapakarientzat trampa mortala izaten ohi da. Askotan deitzen dute, ze goiko alambrearekin topo egiten dute izatzen ari diren zenbait hegaztik. Orain arte, ez da garatu, arazo horren kontra pixkat soluzioa ematen duen aukera. Zenbait lekutan probatu egin dira, baina oraindikan gure bioaniztasunarako zenbait arazo suertatzen du onerako metodologia edo. Guretzat, izango litzateke hobeto, ustiapen ohikoa edo eskuz egindakoa. Hor beti, oreka bilatu beharra dago, ez? Kasu honetan, makineria erabiltzen da, eta goiko alambre horrek arazoak sortatzen du gure faunan. Enara eta Gabi gure lankideak Pizkerra eta Raion mendietan eta hauen natur ingurunetan ibili dira, eta gu gaurkoan Arguedasera etorri gara. Arguedas Nafarroako hegoaldean dagoen udalerri bat da, zehazki Erriberako eskualdean, eta bestalde Tuterako merindadearen iparraldean aurkitzen da, eta 2300 biztanle inguru ditu. Beraz, orain goazen herria ezagutzera. Arguedaseko hirigunea Erregebardeen eta Ebro ibaiaren iparraldeko ertzearen artean kokatzen da. Gainera, herriko eremu batzuen altitudea Ebro ibaiarena baino baxuagoa da. Bestalde, Arguedaseko herriaren sorrera zehatza ezagutzen ez den arren, zelten garaiko hainbat aztarna aurkitu dira. Kristo aurreko 300. urte ingurukoak zehazki. Horrez gain, Erromatarren inperioko keramika eta Tiberioen garaiko txanponak aurkitu dira ere. Gaurkoan Marinorekin gaude, Marino Arguedaseko biztanlea da eta Korreosen lan egiten du. Kaixo Marino, zer moduz? Ongi, eta zu? Ondo, konta iguzu, non gaude gaurkoan? Hau, Arketasen gaude. Eta, herri honetan, Ibairen Ebro ondoan gaude, Erriberan. Eta zenbat biztanle ditu gutxi gora bera Arguedasek? 2400 persona gutxi gora bera, biziko dira. Biziko gara. Eta, ikusi dugu hemen inguruan mendi asko dagoela ez, eta naturaz inguratuta ez daudetela, orduan,
Zein da harremana herriaren eta mendiaren edo naturen arteko harremana zein da? Da, Sierra del Yugo eta Bardeak. Beno, lagunok, gure hasiera puntua Parke Lutikutik 6 kilometrora izan da. Hemendik Pizkerra mendia igoko dugu, 453 metro dituenak. Eta ibilbidean zehar, hasi gara ikusten igadurak sortzen dituen parajeak eta berataz disfrutatzeko aukera izango dugu ibilbidean zehar. Bagoaz. Beno, lagunok, hasiera puntutik 2 kilometro egin ditugu bidegurutze honetaraino. Eta ikusten duzuenez, seinale honetik topatu gara. Seinale honetan ezin garela pasa adierazten du hementxe. Eta gure mendia Pizkerra horratzean geratzen da. Orduan, hemendik buelta eman beharko dugu eta beste aldetik igotzen saiatu beharko gara. Bidean barna, azteri bat ikusi dugu, lehenengo animalia ikusten duguna bardeetan. Ea besteren bat ikusten dugun. Bagoaz bueltan. Beno, lagunok, azkenean Rayon eta Pizkerra mendiak inguratzen gabiltza, pista baten bidez. Gizton buelta ematen ari gara. Izan ere, eremu honetan ezin gara sartu. Eta momentuz, pista inguratzen ari gara. Hemen ikusten duzuenez edo entzuten duzuenez, egoitz militar bat dago eta maniobrak egiten ari dira. Orduan hegazkinak ikusten ari gara ere bai. Bueno, momentuz, hemen beste mendi bat igotzeko aukera eman digute. Orduan, horretara goaz. Mendi horren izena, Santxikorrota izango da. Aurrera! Hemen bardeetan eta beste ekosistema ezberdinetan oso bitxia den fauna talde bat badira odonatoak. Odonatoen barruan baditugu bi familia ezberdin, direla burruntziak eta sorgin orratzak. Kasu honetan, burruntzi baten aurrean gaude, eta haien arteko ezberdintasun nagusiak zeintzuk dira. Kasu honetan, burruntzietan lurreratu egiten direnean, hegoak zabal ikusten dituzte. Sorgin orratzen kasuan askotan ixten dituzte. Eta ere buruan fijatu behar duzu, ze burruntzien kasuan begiak elkarri ukitzen diete, aldiz, sorgin orratzetan begiak buruaren bi aldeetan daude eta
eta holako espazio bat daukate erdian. Animalia harrapakaria dira, hor egiten ari dena da, itxoiten ari da, inguruan pasatzen den intsekturen bat, harrapatzeko begibistaz itxaroten ari da. Intsektuaren presa pasatu egiten denean, zaska, beraren atzean joango da eta harrapatuko du. Askotan, batzuk airean bertan jaten dituzte, beste batzuk haien posaderoetara joaten dira haien presetaz elikatzeko. Hemen bardeetan eta askotan basamortuetan badirudi agian ez dagoela bizitzarik edo bioaniztasuna pixkat edo ezin dela inor hor bizi, eta askotan leku hauetan bizi hori adierazten da euriaren ondoren. Hemen bardeetan eta munduko beste basamortuetan badituzte horrelako barranko eta amildagi ezberdinak eta urak bera egiten duenean, prezipitazioen ondoren, bizia puztu egiten da, ez? Ikusten da loren sorrera eta animaliak pixkat hasten dira haien aztarnak uzten. Hementxe adibidez, hemengo bardeetako barranko batetan ikus dezakegu zenolako aztarnak ikusteko aukera dugun. Hementxe ikus dezakegu animalia berezi baten aztarnak, haien gorozkiak, hau da igarabaren gorozkia hain zuzen ere. Inguruan ere ikusten zaizkio egindako bestelako aztarnak, olako arrastoak, haren askazalekin eginak, eta hementxe ere, uraren ondoan ikusten dira aztarnak fresko-freskoak. Baina, bakarrik honekin ikusiz, jakin dezakegu hementxe, badagola igaraba, eta askotan pasatu egiten dela, eta hemen gustatzen zaiola gelditzea. Askotan, guk erekitzen ditugun zubiak, bai ibaiak zehazteko eta erreka zeharkatzeko, badira pixkat natura eta gizakiok bat egiten dugun lekua. Askotan, tamalez, zenbait espezietarako, adibidez, gainetikan zeharkatzen dituzten, batez ere gauez zeharkatzen dituzten ugaztunendako. Ze askotan, gure kotxeekin edo gure ibigailuekin topo egiten dute, gure argiek itxu uzten dituzte animalia hauek, ez dakite ongi zer gertatzen zaien eta atropeiatzen ditugu, ez? Beste alditan, kasu honetan bezala, hemen ikusten dugu beste animalia baten arrastoa. Esango duzu, eta arrasto honekin bakigu ze espeziena izan daiteken? Baietz. Enar arrunt baten kabia da, eta ikusten dituzuen olako orban edo olako sakutxo edo lokatz apurtxo banaka jarritutako lokatz poltsatxo horiek gure adreiluen moduko egitura bat osatzen dute, eta ikusten baduzue, izango litzateke, olako katilu erdi baten itxurakoa. Enaren eta enarazpizurien eta sorbeltz edo beste haitzetako enarak, adibidez, edo ibaietako enaren kabiak ikusiz, jakin dezakegu ze haren forma adieraziz,
jakin dezakegu zein espeziea den. Kabi hau ez dago bukaturik, eta ze garai hontan hor txitoak egon beharko lirateke. Ez dakit, agian helduren bat, agian kotxe baten kontra edo auskalo edo harrapaketa baten ondorioa izan daiteke, baina gauza da hasi zirela hemen haien ugalketarekin, baina agian ez dutela arrakastarekin bukatu. Beraz, askotan, bai gure egiturek, eta nik uste pixkat indar gehiago eman beharko geniolako, pixkat gure egiturak onerantz izatea beste animali batzuentzat eta ez bakarrik txarrerako pixkat iraunkortasun eta jasangarritasunaren pixkat helburuak jarraituz. Eta herritarrak ibiltzen dira inguruan? Joaten dira eta... Bai, edo oinez edo korrika joan dira Virgen del Yugoren Eliza, Sierra del Yugoren tontorrena daudela, eta, bueno, bardeak ere badago lekuak desberdinak, eta dakin ora. Eta bardeetara jende asko bada, ezta? Bai, orain bai. Turismoaren frantsesak eta Euskal Herriaren jendeari etortzen dira. Bueno, y pasándonos ahora al castellano, Marino, ¿nos podrías contar qué tipo de relación hay entre el pueblo y el entorno natural y el monte? Bueno, pues normalmente la ganadería y la agricultura eran los principales fuentes de ingreso del pueblo. Y los sitios de cultivo era pues lo que es el campo, que es al lado del Ebro, que se veía beneficiado del agua, y también en la Bardena. En la Bardena ya lo que se cultivaba era cereal, porque al escasear el agua se veía, los cultivos se abastecían de la lluvia que caía, entonces claro, para abastecerse de ese tipo de cultivos, o sea, de tan poca agua, el cultivo debería ser el cereal. Bueno, ¿y cuál es tu relación personal con el entorno natural y el monte? Bueno, pues me ha gustado siempre la naturaleza y de hecho hice unos cursos de guía de la naturaleza hace bastantes años, pues para conocer el entorno, pues su riqueza para satisfacer pues, las necesidades de un visitante o de un turista o de la gente y bueno, pues mi contacto con la naturaleza pues ahora es prácticamente con la bicicleta. Todos los domingos salimos con los amigos y demás, y también se suele organizar a nivel de pueblo. También solemos organizar una prueba que es Extreme Bardenas, que es una prueba que se hace 100 kilómetros en toda la Bardena, ¿sí? Y también una media extreme, que ya es más corta, una es de 100 kilómetros y la otra de 50, y es una cicloturista que más o menos viene casi toda gente de Euskal Herria, alguno de Aragón y La Rioja, y eso es más o menos el resumen del contacto que pueda tener yo con mi entorno, ¿no? Y, por ejemplo, nos has contado ahora mismo que existe esa carrera en las Bardenas, ¿no? Y aparte de eso, tú, por ejemplo, ¿en qué zonas te sueles mover o, por ejemplo, a qué monte sueles subir? Bueno, normalmente puedes subirte a Pisquerra, el Raión, pero suele estar recriminado por el tema de crianza de aves y demás. Entonces, vale. Claro, no puedes acceder según qué fechas. Bueno, también tienes la Raya, la Nasa, hay muchísimas zonas para poder pasear y verte enriquecido del paisaje que te rodea.
Jarraitzen dugu gure bidearekin, eta hemen kilometro batzuen ostean, Santxikorrota muinarekin elkartu gara. Hemen abeltzen batekin ere elkartu gara, eta muinanen istorio txiki bat kontatu dugu. Izan ere hor, goigoian, tontorrean, txola edo txabola txiki bat omen dago. Izan ere, kaleak edo bideak asaltatzen zituen pertsona baten etxola omen da, edo omen izan zen. Orduan, dena den, guk historia begiratuko dugu eta kontatuko dizuegu. Jarraituko dugu gure bidearekin. Lagunok, gure bilbideekin jarraitzen dugu eta bukatzeko gutxi falta zaigu. Hemen atzetik, Rayon muina aurkitzen da. Lehen esan dudan bezala, 474 metro dituena. Eta aukera ez dugun egotzeko. Ea, beste batean aukera dugun, edo eremuan sartzeko aukera edo debekuak entzen duten. Bueno, bidean zehar, hori, garia biltzen ikusi dugu, eta beste kontu txiki bat kontatu nahi dizuet. Hemen transhumantzia egiten da. Zer da transhumantzia? Bagira, 1705 Felipe Bosgarrenak eman ziren hemengo jendei eremua baliatzeko aukera. Eta egin zuen, Erronkariko eta Zaraitzuko baiari aukera eman ziren bere ardiekin onaino egiteko. Horregatik egiten da orain transhumantzia dena. Neguan ardiak ona bardeetara ekartzen dituzte. Beno, kontu txiki honekin jarraituz, gogoratu, gero, Santxikorrota mendiaren historia kontatu behar dizuedala. Orain, gure bilbidearekin jarraitu eta bukatu egingo dugu. Haupa lagunok, beno, bukatu dugu gaurko ateraldia. Gaurkoan bardeak ezagutu ditugu. Bardeak Nafarroako egokialdean aurkitzen dira, eta 51.800 hektarea ditu. Gaurkoan, gure hasierako helburua Pizkerra eta Rayon muinoak ziren, baina ezin izan ditugu bisitatu. Izan ere, bertara igotzeko eremuko sarrera debekatuta dago, bertako hegazkien ingurugiroa zaindu behar delako. Baina, bueno, zer egin dugu? Beste aukera bat egin dugu. Inguruan dagoen pista hartu eta bardeak dituen paisai eta forma ezberdinak ezagutzeko aukera izan dugu. Gainera, animaliak ere ikusi ditugu. Azeriak, hemen inguruan dauden hegazti ezberdinak, egia esan oso polite iruditu zaigu. Guztira, azkenean 7-8 kilometro egin ditugu. Hori bai, hemen gaur behintzat maniobrak izan dira. Izan ere, ejertzituko goit txiki bat dago, eta hemen maniobrak egiten dituzte. Bueno, lagunok, gaurko ateraldiarekin bukatzeko, lehen esan dizudenan historiaren bukaera kontatuko dizugu, eta bueno, historiaren ezaugarriak. Lehen, Santxikontorra, hemendia, bisitatu dugu. Betikan, baina hortik bisitatu dugu. Eta bere historia, lehen goian, muinean, gaztelu bat zegoela izan zen. Bertatik, bide lapurrak etortzen ziren ere bigilatzeko. Bueno, hori izan da guztia. Honekin bukatuko dugu. Hurrengoan ikusiko dugu elkar. Hemen, bardeetan, badago ohizko abeltzantzaren ohitura. Jakina da, pixkat, Erronkariko ibarretatik eta Zaraitzuko ibarretatik honeaino transubentziaren bidez gure ardiak jaitsi izan ditugula mendeetan zehar. Hemen txere, ikus dezakezu beste abeltzantza mota,
ze hemen badago ohitura ere hemengo herrietan pixkat zezenketa eta honen inguruan. Hementxe ikus dezakegu ikusgarria diren ale batzuk eta beraietaz ere disfrutatzeko aukera daukagu. Hemendikan ikus dezakegu Bardeetako panoramika polit bat. Oso gomendagarria da pixkat etortzea edertasunaren bila, ze bada pixkat Nafarroaren argazki polita eramateko aukera. Bardeak bi koloretakoa dira askotan, txuria eta beltza ditzen dena. Txuria dena, pixkat, bustinak ikusteke aukera dugun eremua da, eta beltza esaten zaiona, bada pixkat pinuzko paisaiak pixkat sakabanaturi dituzten beste zatia. Paisaiaren aldetikan pasada bada, eta gomendatzen zaituztegu pixkat ona etortzen, eta bertan posiblea den egoera publikoaren arabera, pixkat paseatzeko bamendutako lekuetatik. Horren arte, gaurko saioa espero dugu gustatu izana eta Bardeetako ezaugarriak posible izan dugun heinean zuen ganatu izana. Hurrengora arte eta mila esker. Y ahora cambiando un poco de tema, te iba a preguntar a ver cuál es la presencia del euskera en este pueblo. La presencia del euskera, bueno, pues no habla mucha gente euskera, pero bueno, pues normalmente la gente que se interesa ha sido a través de la ikastola en Tudela, los hijos, de llevar a los hijos a la ikastola para que aprendiesen, gente que estaba vinculada con el euskera y sensibilizada. Entonces, y también con AEK, y luego pues la presencia del euskera en Arguedas, pues en las calles, también en la Bardena hay zonas, por ejemplo, que se llaman, o sea, nombres ya muy señalados que son en euskera, por ejemplo, el Belcho, el Andazuría, o sea, normalmente pues... Luego está Sendaviva, que también pone los carteles también en varios idiomas, y en castellano no lo pone, bueno, en castellano, en euskera y en francés y en inglés, me parece. Y luego, pues más presencia del euskera, pues no sé, como... Según la gente que viene, pues la gente que lo sabe o tiene algo de idea, pues le abre la puerta para aprender más. Vale. Bueno, eta azkeneko galdera euskeraz egingo dizut. Imaginatu zure lagun bat etortzen zaizula bisitan, ona Arguedasera. Nora eramango zenuke eta ze gauza egingo zenituzke berarekin? Gedatuko garak eta, bueno, bueltatxo bat eramango du Bardean, txirrindulak edo oinez egiterak, eta bazkaltzen du migak edo kalderete tipikoak, janak tipikoak, eta beste gauza egiteko, bueno, Sierra del Yugo bizitzatzera, edo badago bi balkoiak, eta badago bizta paisaje ikusteko, badago oso polia. Bueno, bai. Eta, bueno, beste gauzak. Eta herria bera ere bai, ezta? Bai. Bueno, Marino, eskerrik asko kontatu iguzun guztiarengatik. Zurregaiti. Eta, bueno, jarraituko dugu bisita egiten hemen Arguedasen, eta seguru bueltatuko garela noiz bait. Bai, eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko. Zuei.
gaurko saioa eta horrekin batera ere Argedaseko bizita, baina bueno, guk ez dugu denbora galdu nahi, horregatik hemen gaudelarik joango gara Errege Bardeak bisitatzera, hemen ondoan baitaude, beraz, agur gu bagoaz eta hurrengora arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.